Hore handia da eta era berian plazerra ongi etorrixa ematia hemen Elgoibarren makina herramientaren hiriburua esaten digun hontan. Nik esango nuke gaur dela egun bat Gipuzkoa osoarentzako, Euskal Herria osoarentzako egun bat, amets bat egi bihurtu dena eta realidade bihurtu dena. Como veis, el IMH tiene un magnífico pasado, pero afortunadamente el IMH es todo presente y todo futuro. Euskadiko lehiakortasuna hobetzen ari zarete zuen ekarpenarekin IMH. Zorionak zuen 25. urteurrenean.